Gure Azblai. Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako saioa. Kontseiluak 2013ko hizkuntza politiken urtekaria argitaratu berri du laugarrenez. Iazkoan hizkuntza politiketan gehien errepikatu den gertakaria, Frantziako eta Espainiako estatuen aldetik jasandako esku hartzea izan da. Iñaki Lasa kontseiluko ildo politiko instituzionaleko buruak adierazi duenez, estatuek aspaldiko oldarraldi agerikoena egin dute 2013 urtean. Lasaren hitzetan ohiko itxurakeriak baztertu eta mozorrorik gabe aritu dira Frantziako zein Espainiako estatuak euskararen normalizazioa helburu duten neurriak oztopatzen. Zentzu horretan, estatuen kanpo esku hartzea inoizko agerikoena izan da. Hortxe bada, kontseiluak iazko urteari begira egin duen hausnarketa. Apirilak lehen eguna du gaurkoan, asteartea da eta Gure Azblairi ekiteragoaz. Eguerdion eta ongi etorri entzule. Gonbidatua, agurtu behar dugu jarraian, gaurkoan justizia arloari buruz hizketan aditu behar dugulako, euskara eta justizia uztartzera goazelako, eta sektore horretan gure hizkuntzak duen lekua ezagutu nahiko genuke, bide batez sektorea bera euskalduntzeko abian den prozesu baten berri izan behar dugulako, eta horretarako Xabier Balerdi dugu gure artean, justiziako euskara teknikaria da bera, eta baita auzia euskaraz egitasmoko arduraduna ere. Eguerdion eta ongi etorri, Xabier. Eguerdion. Eskerrik asko, Gure Azblairekin bat egiteagatik zeuri. Lehenik eta behin, apur bat gaian kokatzeko edo konta iguzu, epaitegi baten barruan kokatu nahiko genuke geure burua, eta hori ez da, gaur irratiko estudioan egotea bezalako zerbait, erabat estu inguru desberdina da, konta iguzu zein den epaiteiko funtzionamendua, nola dagoen osatuta, zenba langile dauden, nortzuk parte hartzen duten epaiketa batean, gutxi gora bera azaldu iguzu, laburpen bat egiguzu. Bai, epaitegiak baita ere ezberdina da, epaitegia esate batako Tolosaneon, Balamazidaneon edo Donosti bateneon. Ez Donosti baten, era askotako biziok daude eta epaitegiak ere bai, ez. Instrukzioko epaitegia dituzu, lehen auzialdiko epaitegiak, ez zuzen demandak eta zertzerako orduan, zigor arlokoak, provintzia auzitegiak ere hiriburuetan egoten die, lan arlokoak ere bai. Bakoitza nola esan, era errexian esan da, bakoitza espezializatuta dago ez arlo ezberdinetan. Eta betere, erregistro zibila ere bertan dago. Hola daude. Gero beta ere, administrazioarekiko auziak, administrazioaren kontra june manima dezu, betere beste espezializazio bat. Bai. Eta epaiketa batean, ze pertsonak hartu behar dute parte? Zein da... Zu jo dezazu, ez dakit, inordekotzaren inguruko, edo arintziaren inguruko arazun badakezula, eta orduan, ekuibarko zen dituzke, ez beti, baina ekuibarko zen dituzke abokatua, abokatuaren bitartez gero prokuradorea, behin epaitegira iritsitakoan, bertan parte hartzen dute bertako langileak, hiru motatako langilea daude, kudeatzaileak, laguntzaileak, amnestariak, eta gero, jakina, epailez, magistratuk, fiskalak ere bai, zaurik izan mani meditezu, auzitegi medikoak ere bai, arazo psikosozialako marin badaude, lantalde psikosozialak ere bai. Esan nahi dut, epaitegi edo judizio batean, operadero juridiko ikara harrekin egingo dezula topo, segun eta zein dan kasua. Bai, azkarian jende pila bat, eta hoi dana, ekipo oso bat hartuta, karo, ez da erresa izango euskera hileku aitea. Zer nahi dut, ze presentzia eukileike edo, ze aukera eukileizke euskerak. Zer realitate du gaur egun? Edo bere gunean. Realitatea, esango dizuet ez dela, Gernikako udaletxean ango litzateken, edo Gipuzkoako Foru Aldundi baten egon daiteken ez da. Kontutan nuki behar da, oraindik transferitu gabeko hainbat arlo daudela, esate batako, epaileek, magistratuk eta idazkari judizialak oraindik ministeritzaren menpe, komi artean. Eta orduan baiek ez dute ez hizkuntza eskakizunik, eta ez halako batean, Gernika baten epaile euskaldun bat tokaleiken bezala, ez, dena dalako konkursogatik edo, etorleike, Malagako bat, euskararekin, edo euskara oso arrotza egiten zaion operadore bat etorleike, ez. Oain gertatzen dana da, bulego judizial berria ezartzen nahi dela,
eta epaitek ezberdinetan, eta ja esate batako, Gipuzkoan Tolosa, Bergara, Azpeiti, Irun, eta Bizkaian Gernika, Getxo, herri txikin, eta komiartean txikinetan hor ezarrita dago, eta ja perfilak hizkuntzeskakizunak ezarrita daudela. Euskara presentzia ezagutza aipatzen zuen Ainoak, baina, auzi batera doan batek, adibidez, euskaraz aitortu nahi badu aukera, eta itzultzaileen perfil hori adibidez ezagutzen dugu, ez? Epaitegien eremua urrundik jasotzen dugu. Hemen izan genuen gainera, ezta? Hori da. Eskatzen da itzultzailea epaiketetan zerbait ohikoa da? Bai, eskatzen da. Ez, aurrez aurreko saioetarako. Baina badago zea bat, itzultzaile sare bat, eta nik uste horietako bat hemen egon dela, eta nik baino asko zobeto kutsiko zitzuela, zertan datzan haren lana. Baina eskatu jakina eskatzen da. Baina ez bakarrik aurrez aurrekoa baizik, eta gehiago gertatzen nahi da, udaletxetatik ere, hainbat udaletxetako pleno, euskara utxian egiten dienak. Eta horiek epetegira iritsitako, horiek ere itzulin behar dienak. Ze karpen ingo di horri, auzia euskarazek, ze gehituko dio? Lehen esan deten bezala, hemen operadore juridikok askok hartzen du parte. Ubain arte gertatu izan dena da esatuateko abokatuak, euskararen normalkuntzan, haien arloan egin duten lana, izan dela neko lan, neko isolatua, haiek alde batetik egin dute hau, ezagizi jardun aldi bat antolatu duten Bizkaiko abokatuen elkargoak oso ondo. Gipuzkoak berriz, beste bide batzuk jorratu dituzte, ez? Epaile batek esate batako, epaiek badie bointxe bertan, epaiek bereien sententzik, epaiak euskaraz ere egiten dituztenak, idatziz. Eta badie baita ere langileak, bekixek gauzak egiten dituztenak, badie segitazko gizelak, badie baita ere itzulitako legeak. Gauza puntual batzuk daude horrezta. Gauza puntual batzuk eta nun daude publikatuta. Orduan, proiektu honekin lortu nahi dena da, denok elkarrekin lan egitea. Gu egiten nahi gana, esate batako, tresna bat jarri diegu abokatuei, eta boligo ari gara tresna hori instalatzen, toolbar. Eta bertan, borrean instalatzen den ikono bat, irudi bat, eta borrean, eta bertan dago, euskara juridikoaren gainean dagoen, esango nuke, guztia. Euskarara itzulitako legeak, bertan daude epaitegitako eredu judizialak, epaitegitako lexiko juridikoak, bertan daude bildu ditugun epaitza, zein epai euskaraz, dena guztia, 200.000 unitate bainago joan, eta abokatuentzako ezartzen egia, bereientzako bereziki landutako formularioak. Baina ez bereientzako, bereiekin batera landutako formularioak. Eta tresna informatiko hau landu dugu, itzulpenak ematen dizkizu, baina baita ere, legea konsultatzeko aukerak, eta egin duguna da, haien beharretara egokitu, eta haien nahiaren arabera, haien beharren arabera, egin. Aipatzen zenuen, Xabier, badaudela, nolabait auzia euskaraz egitasmo honek, koordinatzen lan bat, kohesionatzen lan bat egingo duela, justiziaren euskalduntze bidean dauden elementu puntual hori guztiak bateratu eta bide berean jartzeko. Eta aipatu dituzu, ze tresna dauden, norekin aritu zareten elkarlanean, abokatuekin adibidez, zein dira gutxi gora bera eta laburbiltzeko kontuan izan beharrako elementu guztiak euskalduntze bide horretan? Alde batetik, lehen esan deten bezala, operadore juridiko guztiak, bestetik dira unibertsitateak, eta baita ere, nola esango nuke, organoak. Epaiak biltzen dituen gobernu sala. Abenduaren 3an, egin duen aurkezpen bat izan zen Bilbon, auzia euskaraz proiektuaren aurkezpena, eta bertan parte hartu zuten Juan Luis Ibarra, auzitegi nagusieko presidenteak, Juan Caparsoro, fiskal nagusiak, Angel Gil, Bizkaiko provintzia auzitegiko presidenteak, Josu Erkoreka beak ere bai, eta, bertan, kasi, ez dakit, 80 lagun edo bildu ziren, beti ere, juridikatura munduko, pertsonak, fiskal buruak, epaileak, idazkari judizialak, euskara mundukoak ere bai, nolabait, betere, gobernu salak, auzitegi nagusiko gobernu salak, bere iritzia plazaratu du, eta esan du, bida, guk ere, proiektu honi gure babesa ematen diogu, eta alde guna edo, gutxinez trabaik ez dugu jarriko
proiektu hau aurrera atatzeko. Eta horrelako konsensu bat lortzea, guain arte, haientzat euskara hain arrotza egiten zaitzaien jendeen artean, horreko konsensu bat eta onespen bat, esango duzu, gutxiengo onespen bada, gutxiengo onespen bat da, baino, oinarria da, eta oinarria da. Eta izketan hasteko oinarri bat, hasiera bat, eta horrekin aurrera egingo dugula. Bai, baina hori igual azkenian izan daike, behar dugu babes bat, ezuk esaten zen duna, behar da, bidia inalizateko, onarpen bat, gainera segurasko sozializatzeko balio du, esaten ezin jamezela, ez da, beste nartian, zabaldu alizateko, beste modu, behaien jerarkien arabera ere bai, ez da. Baina hori bakarrik, horrekin bakarrik ez du aurreateako. Hauzi euskeraz, askoz gauza gehiago, ez da, baliabideak, ezagutzak, ezakit. Bai, ez duzu borondatea ez da nahikoa. Eta gu abokotokin juten gana, ez dut, bai, borondatea ondo dau. Ez, gu jaurte batzu da badamazkiu hemen, eta jakin badakigu zehozek egun behar deula. Eta orduan, lehen esan duen bezala, abokotoen gana, juten geha, tresna batekin, euskaraz lan egiten, lagunduko dion tresna batekin. Orduan ja, sartzen nahi geha, baliabide informatikoak ere kontuatu bat jugu, prepatu bat jugu. Sekulako garrantzi ematen nahi gehago hizkuntzen teknologiai. Era errexian jarri bertzaile, operadore juridiko euskaraz lan egin nahi duten operadore juridiko era errexian eta eskuragarri jarri bertzaizki baliabideak. Ezin dugu, lega horizontala itzulita ongotea, nun ongotea, ez, dena daukezu hemen eskuragarri. Erreferentzia hauxe da. Eta lehen esan duena, borrean, jarritzen nahi gehan, beste tresna hori. Dena hor daukezu. Boekin, estatuko aldizkari ofizialekin, harremanetan nahi gehan, baita ere, lege sustantiboak, eta prozesalak baita ere itzulita ditugunak, boen bertan euskeraz, era eskuragarrian baita ere azaltzeko. Baina, hizkuntza teknologia esker, epetegiko langilek ere langilere itzulpen ematen zaie eta nez eta Kadizetik etorri, nez eta Malagatik etorri, nez eta Madridetik etorri, eta ikusi egiten du nola esaten den gauzek. Guain, justizia erraldoia dela ikusten egia, partaidez josila daula, orokorrian zer nolako harrera izan du egitasmoak? Egitasmoak, euskaraz egitasmoa, zaigia. Bai, hortaz egin. Ni pixkatola harri dutan hau, eta jende guztiak esatu, bazan garaie. Beida. Bazan garaie. Ez herritarrak pixkalu urrutik hartzen zaio, Bueno, baina hori ere beste realitate bada, ez da? Baina badu jende asko, urte askotan, profesionalaz, nahiz, abokatuaz, eta epaileek eta besteak, eta bertoko langileak, eta idazkari judizialak, denak, ez? Esan ez bezala, bazan, denok elkarrekin lan egiteko garaia. Bezala, ez? Denok parte hartzen dugu, eta denok gea prozesu baten edo epai baten parte. Eta orduan ez denok elkarrekin. Eta lehen esan den bezala, 70 abokatukin egia lanean. Eta epaiekin ebointxa esigea elkarrezketak egiten. Baina, hemen dau, baita ere, talde lana, eta gero baita ere dau komunikazio lan bat. Bakoitzak jakin dezala, talde bakoitzak, barne komunikazioa, abokatuen artean jakin dezazuen, Bizkaian zer egiten nahi dan, Gipuzkoan zer egiten nahi dan, koordinatuta. Baina baita ere jakin dezazuen, epaileen artean ez zer egiten nahi dan, eta fiskalen artean zer adostasunak hartu egin baita. Hori sozializatzea ere zuen esko? Gure esko. Ez, eta horretarako daukeu, ez bloga, ez egite zautzen duzuen, baina auzieuskaraz.com, hori sartu nahi denak, hori da. Eta Twitterren kontu ere badegun. Aipatzen aritu gara, hamaika kontu eta elementu eta partaide badirela honetan guztian, eta maratoi bat izango dela, eta luzerako joko duen zerbait dela. Aurreikuspen itxaropentsu bat egiterik edukiko bagenu, noizko ikus dezakegu auzi bat osotasun batean euskaraz, edo probarik egiteko datarik aurreikusten alduzue, edo? Bai, bi gauza esango izizu duen gainean. Bat, auziak euskaraz egiten dira. Egiten dira. Gero beste kontu badap, misiotzat zer esaten duen, ez? Egora normaltzat euzin lekutan auzi euskaraz egin alizatea, ez nola biteko, misiotzat bat dauko eguna. Hori da bilatzen duna, ez? Auzi euskarazek bermatu alizatea. Bermatu alizatea, ez euzin egoratan. Eta gaur egun? Gaur egun, zertan oinarritzen da, oinarritzen da,
borondatean. Hoi da. Borondatean, eta egoeraren araberako, zekin egiten duzun topo, ez? Duela gutxi gertatua, ez? Azpeitiko epaitegian itzutzea ibertara jo, ditu zioten, euskaraz inbertzutela, ez, hauzia, eta epai euskalduna izan, idazkari judiziala euskalduna izan, eta abokatuak eta besteak abokatuak bi aldetako abokatuak euskalduna izan, eta pentsatzen lantalde osoa. Fiskalak euskalduna izan, da bueno, erderaz hasi eta itzutzea euskaraz itzultzen da apeiak alako baten esaten duen, baina ez algea denok euskaldunako. Zertan aigea. Zertan aigea. Eta bai, guazen euskaraz ikia, ez. Eta orduan, euskaraz, epeketa guztia euskaraz egin zuten, konklusioak ere bai, ondorioak ere euskaraz idatzi eta zeak. Eta esatezu, oso era naturalean egindako gauza bat. Karo, hori da, ala xe tokatu dalako. Denen aldetik borondatea zegoelako. Beti ere, eta beti ere kontutan izan da beti ere epai euskaldunak badiela, bat, zeatan, ez? Eta, gauzak, baina zuk nolabait proiektu baten barruan sartzen manin batzea, eta jakin manin badakizu, abokotazea, esate bateko, eta jakin manin badakizu, haizu, epai euskaldunak badiela proiektuetan daudenak. Fiskala bakizu, fiskaltzakin adostasun badagoela, nun zuk abitzatzen manin baduzu euskaraz egin zula epaiketa bat, fiskal buruak, ez, fiskal euskalduna bidaliko dizula, zer horretarako ez dago inolako erauzpenik, ez? Hau da, igual, lortu dugun beste gauza bat, ez? Euskaraz proiektu honek, lortu duguna da, eskatualizatea gauza horiek. Aizu, adostasun bat, euskaraz eskatutakon fiskala bidea. Kaso ingo iguze. Nola, ez? Galdetzea bestek etzeunen, eta eske, klaro, hori da, osea, juni mierda, ez? Ni honez Juanko Parsorokin, eta oso harrera ona. Pentsa, euskaraz batzordene badago, ez da oso harrera ona izan du, eta esatezu, bildurrare bada, ez da batzutan ez atea jotzeko bildurra. Askotan gauzak galdetzea baina ez da, itzein, proiektu aurkeztu, itzein, adostasunean, era naturalean, osea, inolako zeri gabe, ez zatela ikusi, euskera, sartuko duna, zehar oso moduan dola, ez? Eta hortan oso lagun horrein zeigulen lagu aipatu ditudan, zeak, 4 milioi eredu, eredu hauen ezarpena bakizu baitaren, nola langinek itziten gendun, juten ginen, konprobatu. Probatu, ondo itzulpen ondo iken duen, ez duen. Oso gertuko lan egin da. Horako administrazio erraldoian, baina oso gertuko lan egin da, eta gero bezaletik, eringo gote gendun ez noiz izango dan posible, ez? Komentatu nahi dizut, izan gendun esperientzia piloto bat, duela 2 urte, ustetan inoak parte hartu zula. Ez, Dan agerin gatu bertzait. Agerin gelitzu behar naizela. Eta, nolabait, esan gondun, guazten esperientzia pilotu bat egitea, pixkat, izan zen proiektu honen, hasierako zeatan, ez? Pixkat pentsatzen ditu ginen, da. Esan gondun, guazten, demanda batean, sartzien operadore juridikoak biltzea. Eta etzitea, eta zertuko du demanda bat euskaraz, ez? Eta horren, bildu ginen, abokatuak, prokuradorea, epaileak, idazkaria, epaileak, geu, informatikaria, trebatzaileak, ez? Eta, esan gendun, eta hortan sartzeko presteuden administrazio batzuk ere, bai? Bestelako batzuk, karo, herritarra bezala. Bai, eta esan gendun, guazen, eta guazen demanda bat egitea, eta abokatu izan genien, gukin lanean izan abokatu izan genien. Erituak ingenitun, izen genuen zea, itazkari judizialekin, koordinatzaileekin, zor banaketa araua daude, pixkat zaila da esplikatzen ez da banaketa arauen kontua, ez? Eta azken finazuk demanda basaltzen dezunean, edo zine baite egitagun lekela. Hausaz egiten da, ez? Eta, baina, itzen genuen da izu, eta euskara zea salbuespen moduan, eta inelik, eta izu, bai, zatik ez, jarri. Ara, beste mito bat horrela joan zitzen, tibera. Bai, ez? Bai. Proba pilotu dalako, ze beti ere ezin da hori. Bai, baina, ez? Eta, dena prestatu gendun, dena ereduak egin itzen, epai euskaldun honen gana jongo zala, zeak, hola, eta esan gendun, eta gaina esan gendun, ze prozedura zatuko dugu, ez? Ze aukeratuko dut, esan zuen, adostasunezko dibortzioa oso horrexea eta. Probatzeko. Bale. Orduan, zer egin gendun, prestatu gendun zea bat, proba piloto honen zea bat, hona biteko asko ezpentso bat, eta abokatuan elkargoa arduratu zen
abokatu euskaldunei, Gipuzkoan zeia zerrenda zuten, abokatu euskaldunei bialtzeaz. Aizue, aurreko piloto badago eta bestea, eta haber, aurkeztuko zu euskaraz, inorretzan aurkeztu. Zeatik inorretzan aurkeztu. Eta ez duzu. Dena prestatu gendun, baina ze faltazan? Faltazan konfiantza. Faltazan erreferentzi bat. Faltazan, esatea, bai, zuek zeate hortaz errutatuko zeanak, ez? Zekaro, hemen esperientzi txar ugari izan die. Eta zartako asko, eta zerapen asko, eta guain ja, proiektu batekin zuaz. Ez, proiektu aurkeztu da abokatun elkargotan. Sozializazio bat eginda. Ez, barruti aurkeztu eginda. Ez, abokatu elkargoan, bezik eta barruti abokatu euskaldunekin bildu eginda, Trosakoekin, Gerrinkakoekin, Bergarakoekin, zeak, ez, eta gereina tresnak eskini bulego jungea. Hortan, guain badakigu, ez, eskatzen behin behigu gaizu. Demanda bat eta hola, konfiantza neurri bat badago, jakin da bete ere, baizu, bezaltasunak izango ditula, baina ez duzu aurrera paso bada. Ez da biharko kontu bat izango da, normal eta... Belaxe ezingo da ikusi, baina, bueno. Asi, esan dut, manatu ja baita ere, ze aurrenoko kilometrokin azten da, ezta? Bai, hainbat lekutan ere berdina pasatzen nahi da, ezta? Gogoa bai, eta, bueno, borondatea. Bariena. Herritarren aldetik dauna da, bere abokatuei eskatzea, edo gogoraraztea izu, ni nahi nukeola, edo abokatu euskaldun bat hartzea, geho, baliabideak erabilializateko, ezta? Eta abokatuak baitere esan barko dio, egoaren arabera, ezta? Esan barko dio, aizu, bointxi bertan, gernikan enpaio euskaldun badago, eta eta aukera badakau. Sartuta gaude, eta behar bada, aukera egon leike euskaraz egiteko. Ezin da bermatu. Baina aukera eta ezin geakea saltzen ibili. Eta abokatu baitere, esan bere kliente dauzketa, eta nik usteet, haiek ikusiko dute, baina nik uste baitere, abokatuak baitere esango du, egura errealista batetik esango diola bia. Baintxe ez dakit Tolosan, zeatenak erdaldune die, eta, bueno, egin lehike, eta ingo deu, eta gaina ondo, eta zuzen, eta berme juridiko guztiaz. Eta ez du zertan atzerapen handirik, suposatu ez. Baina, balen esan duen bezala, bai, batzutan tokatzen da. Epai euskaldunak badira, baina, deno jakin behar dugu, eta abokatuak ere jakin behar du zegoretan dagoen zeak. Karo, gero ongo di gainera arlo batzuk, aratuagoak beste batzuk baino, eta, bueno, lehen esan dezuna, ez da, dibortzioko adostasunezko dibortzio bat, dibidez erresagoa izan leke, eta hori ingarriagoa izan leke, pentsatzen den lan arloan, merkataritzan, administrazio kontutan, eta hola, igual beste bide bat emateneko diela. Guantxe bertan, Donostin lan arlon, bi epai euskalduna daude. Euskaldun peto-petoak, eta gainaz euskaraz egiten dutenak. Baina lan tresnak prest dituzte? Haiekin epaitzeak edo eta aigalan, legeak eskura jartzen, legeak itzulin bardi, ondo itzulin bardi, lehen esan dut bezala, prozesu luze bada, baina, bueno... Azkenean izango da, tokatzen zaizun arloan errepasatu, behiratu nola dagoen, zaukera dagoen, eta... Eta bide jartzea, eta orduan, bi epeio euskaldun ere, esatuzu, lan arloko legeak ere eskura jarri bat zizkia, ez? Eta egin dezaketen sententziak, euskeratu, baina... Zertatuko lan polit badago, sindikatuk eta lan arloko epaiak, ez? Hor, hauzko judizioak asko egiten diet, eta hauzko judiziok batzuk ere euskaraz egiten diet. Egiten diet, ez? Eta baina bakarrik, ez dara asko. Tokatzen da, ez, baina, tokatzen bazaizu, ez da? Lehen esaten zen duna, borondatea baldin badago, aukera baldin badago, eta borondatea baldin badago. Baina, guain nahi duguna da, hain zuzen, banaketa arauetan eragin. Banaketa arauetan eragin, esateko, epai euskalduna balego. Karo. Epai euskalduna balego. Jundela horra euskaraz sartzen dena. Jundela horra, epai horren gana, euskaraz sartzen dena. Eta, karo, guain lan arloan daun bezala, bi daude, esateko, banaketa arauen zeik ez dago. Eta, hain zuzen, banaketa arauak die, epeitegiak beak onartzen ditun aro batzuk. Gero gobernu salak onartu beritunak. Guain ere, agente gehion bila. Bai, jakina, baina horret izan hain importantea gobernu salaren onespena proiektuarekiko. Horretzen. Hain lotu de gauzak, eta oso komplikatu, igual entzuleari oso komplikatu egingo zaio azaltzen egana. Ideia argi bat ateratzekotan, esan dezakegu justizia erraldoia dela, milakari mutur dituela, eta poliki-poliki horiek josten ari zaretera, ez? Euskarari, presentzia hori aitortzeko. Sare bat sortzen, eta denok elkarlanean, ideia honekin gatu dira, ez? Denok elkarlanean lanean egin nahi dugula, operadore juridikok, baina zuzen barritarrari, bere eskubidea dan, ez? Hezkuntza ofizial batean,
ze aurkezteko demandak eta egikaritz gauzatzeko. Ez? Baina, beteru lortu behar da, oso egoera konplexua da justiziarena. Eta realitate makal batetik datorrela. Bai, batea. Ederki ba, nik uste harimutur pila bietatik agian batzuk aztuko zitzaizkigun, baina ikutu ditugula dezente behintzat, eskertzen dizugu, abiatu duzuen bideo honen berri emateko gure Azblairekin bat egin izana, Xabier, eta entzulei ere, lehenengo abia puntu bat behintzat jarri diegu, eta bideo hori aurrera egiten doan bezala, joango gara informazio gehiago jasotzen gehu ere. Gure aldetik hausia, zerbait egitu nahi baduzu, zeurea daita. Eskerrik asko ditzatik. Hurrengo arte eta ondo izan. Eskerrik asko. Agurtzeragoa zonen bestez, apirilaren 8an itzuliko gara ohi bezala, eta bitartean edo zer baduzue, badakizue, zuen zain gai duzuela, gure azblai@infozazpi.com helbide elektronikoan. Ondo izan, eta datorren aste arte. Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako saioa.